Arratzalde lagunok eta ongi torriak berriro ere txorienera. Hemen gaude, Patrizia eta biok beste astebete zuei entretenitzeko prest. Ezta, Patri? Hemen gauz, bai. Ze moduz asteburua? Ba, ondo pasadot, Bai. Bai. Enato erfixamonakin lasa, Beste hitz batekin nator. Ze moduzko feedback eukindozu jendearekin zure lehengo astean inguruan? Feedback, ondo da besan da? Feedback ondo da besan da, bai. Zer da feedbacka? Saldo zer da feedbacka? Joe, nola salduko. Ba, jendeak emata dutzun iritzixa, ez, ba, zure lanaren inguruan. Eta? Zer entzun dozu? Ba, ondo esan doztie, Amama oso harro holan, herritik txuleatzen, eta, joe, bai. Jo, telebistan agertuta. Jaso ditut piroporen batzuk. Bai, ondo, postenaz. Bueno, ba, astea errezeta errez birekin hasiko dugu, ezta? Zepillak ere nahiko errezak izango dira. Bai. Eta ingo dituguna, bueno, ba, arrautza plantzan, hash patatekin eta batatekin. Oso erraza, merkea, eta nik uste dut denean gustuko izango dela. Eta hemen, 10 pustarrigatik, arrautzak prestatzeko moduak, Patri. Pam. Arrautzak egosita, bai. Arrautzak plantxan, bai. Arrautza frigituak, bai. Arrautza betetako arrautzak. Bai. Denbora! Lau, oso ondo! Zenbatera ezagutza itxuzuzuk? Ez da, arrautzak ordini behan aldiz. Bueno. Gure osabak ordini jatea esan, bai. Eta ikentzen zulu eta egun baten bat ustela. Eta zein biozuzuk gaur arrautzekin? Ez. Ustela raposaben bat. Benetan? Bai, oso txagat. Bueno, erreza da, behitu, lehen goingo dituguna. Errezeta hoin alda, ero patatarekin bakarrik, ero batatarekin bakarrik, ero biekin batera. Orduan, hauek garbituta dauzkat, ondo guretan garbitu ditut, eta egosten jarriko ditut, 10 minutuz horrela, zuritu gabe, ez ezer gabe. Gero, atera, zuritu, laukitan moztu, eta non sartuko ditut? Ba, lehenengo, irugiarra. Salteatuko dut hor, inungo koiperi gabe. Bera bakarrik, bakizu, koipea botako digula. Bai. Atarako dut irugiarra hori, eta hor jarriko dut erregosten, tipuleta bat, eta ibarrako piper batzuk. Hemen, dozena batera daukat kutsi gora bera. Hori, erregozio ondo, eta gero, patata laukitan hemen botako dut. Eta patata, bakizu, 10 minutun ez zaigu egoziko. Dena bukatuko da hemen egitea, piperrautza botako diot pixkat, perresila botako diot, irugiarra, eta hori izango da oinarria. Eta gainean, gero arrautza batzuk, plantxan egin da, frigituta, galdarreztatuta, temperatura basuan, zuen nahi duzu moduan, baina arrautzak egon behar da, aldala, ba hori. Gutxi inda, gero dana hori apurtu, txof. Gaur, sardeskarek. Oso itxura ona. Behintzatolan errezta entzun da, ez da? Bai, eta bueno, bai, guk irugiarra, esaten da, osasuntxu aldera botatzea nahi dutenak, irugiarra botatzen beharrean botaldiozue, barrengorri batzuk, botaldiozue, York urdai azpikoa erolan zerbait koipe gutxeokin, baina, bueno, esan dagoa, koipea hemen kenduko dio gehiena, gero, ikusten modu gehiagi daukala kendingo diogu, eta bestela, batata egosita jungo da, barazka dauzkago. Azkenean, irugiarra osasuntxua dan edo ez, azkenean bakarrik osagai moruan, txarrixa, batzutan piperautza, gatza, eta ointxe hain modan dauen real food, hau honen, ez dakit, norabideak jarraitxuta, azkenean, dana da, ezagutzen dozun osagaia, ez dituzte inungo lan gehigarririk jartzen, orduan, bueno, nire ustez hori osasuntxua da, bai, ez da? Bai, eta dena, betikoa, neurria. Bai. A ber, irugiarra egunero jaten baduzu, azkenean, lehenko eta baina espertu ingo zina. Ni ez. Sinistu, ni ez. Egunero berdinen jaten? Hombre, igual holan bokadiotxo bat, irugiar bokadiotxo bat egunero gozaltzeko, ez dut esango aspertuko nintzen, Baina, bueno, abertzela nintzen dugun, errezeta honetan. Danetik imarra. Bueno, esan dakoa, hauek, irakiten hasten dien momentutik, 8-10 minutu sartuko izkiot. Ondo. Eta gero izango da zuritu eta laukita moztu. Hor, ez da egongo egin da, Oin jungo naizena da, irugiarra mozten, eta sartagi hau. Orduan, patata eta batata die tuberkuluak, ez? Bai. Normalien hemen patata beti jan izan dugu. Bai. Ez, da, ohikuena gainera, alaba aldera jotzen badugu, oso ospetsua da. Bertaku. Hontxe gainera, udazkena datorrela ja laizter, baldego bian badau, ferixa, patatan ferixa. Eta, bueno, gu dauko, suertia dauko, ez? Azkenean Arabako patataz disfrutatzea, beraz, bueno. Baina, aspertzen bazara be, batatia
Ontxe ikusi laike merkatutan eta supermerkatutan, ze Ego Ameriketan oso edatua dauen tuberkulo bada, baina hemen, Euskal Herrixan, oindala urte gutxi dauela hemendik, ez? Bai, egon bai, nik uste bai, hoi jendien, holan, danen esku, sukaldariok eta bai ezagutu dugu lehendi, baina denon esku zuk esaten zula, ez? Ja denda gehienetan, ze gaur egun ia denda guztietan ikusten du, urte batzuk, ez dia asko, eta jendea... Ni txikitan entzen akordaten. Gure gurasuak ezabien erabiltzen, hau, sekula. Ni hau, ezaguturen sukaldari izan nintzen momentutik, hori, pure ezberdinak egiteko, olako ikutu gozo batekin, txorienen egia zen, batata desente erabili dugu, egin ditugu, ostiraleko barrazkiak ere egin genitxunak, ez ostegunen egin genitxunak labean erreta, hori egin, batatakin, egin alda, espezie ezberdinekin, da, batata frijitu... Makiltxo batzuk jarri, ez? Hori da, holako tamainan, eta pikote horako ero, zoragarria. Gainera oso modan dau, ze lehen gabizen osasuna iburuz berba itzen eta holan, eta jendeak osasuntxu hau jan nahi dauenean, patata, kendu itzen dau da batata jartzen dau. Ontxe, bata bestia baina osasuntxuagoa da. Zaten daue, batatak kalorixa geixau daukala, baina bebai, zuntz geixau, kaltzio geixau, potasio geixau, eta C vitamina. Orduan, horregatik jaten dau jendiak, batata geixau, patata baino. Baina osasuntxua die bisak, Eta hor, egisa da, jendia batata jateko itxurak aldetik noma, ero purean, ero egosita jaten du, ero frejituta jango balukete patatak jaten dien moduan, orokorren jendia patata nola jaten du, frejituta. Orduan, patata batek, egositatik, baina nik horre banaukan taula bat, eta ez dakiz zenba kaloria askoz gehiago igotzen den, patata bat frigituta ero egosita, astakeri bat kaloria gehiago duka frigituak egosia baina. Orduan, egosita, ez dauzka horren beste. Arrautza moruan, zuk lehen esan duzu arrautza plantxan inbiaginula, eta azkenian arrautza be frigitzen bozu. Bueno, hartzen da, egosita gutxi dokola. Esan dakoa, inungo oli hori gabe, hemen ez dago oli horiek, sartai on bat bai, irugiarra, eta honek bera bakarrik... Irugiarrak badauka koipia ez? Bixente, honek botako dugu. Eta niri hemen, egizan, ikusten hori irugiarra segun zein dan, batzuk koipe gutxio ero gehiago botako diute, agian batzuei gutxi botako diete, eta gero, tipuleta eta erregosten jartzeko pixkat gehitu beharko duzue, baina normalian gehien bat izaten da, kenduen behar izaten. Usaia ona da, Neri talotan eta ekit txistorrakoa diela holan tradizionalak, baina nik irugiarra eskatzen dut talotan, eta honek oso usain goxue dauka. Batata, norbaitxek ez bada ezagutzen boniato izenaz bebai erderaz ezagutzen da, eta Latinoameriketan kamote deitzen dutzea. Bai, han oso edatuta dau, eta eskenean hemen jaten dugun moruan patata frigitsuak poltzan, han izate dituzte patata frigitsuak, hau da, boniato frigitsuak, eta platano frigitsuak bai. Honek paketia betikoa? Paketia bai betikoa. Baita interesgarrixa da. Eta moztuta berdin, holan, xerratan zera? Bai, moztuta berdin, da hemen jaten dugun moruan, holan, txutxerixa dendetan eta saltzen da bienak. Bai, holakotan okitzen da, platanua eta boniatua. Bai, interesgarrixa. Bai, guk egi guzti ez daukagula, guk hemendik kanpora. Beti esate, Euskal Herrian oso ondo jaten da, baina hemendik kanpo ere, zu bidaiatu duzula, Patri, bakizu, oso ondo jaten da. Etxo, patatia dator Perutik. Eta guk hemen ezautzen ditu, lau barietate, bakarrik, zema daude? Milaka, uste. Lehen, egona solan apur bat ikertzen, eta 5.000 barietate desberdin dauz. Ze batzu, azkenian forma desberdinak, daukie kolore desberdinak, eta batzuk die, onak egosteko. Beste batzuk die onak, adioz, Perun eta asko saltzen daue. Eta Kolombian begu, merkatura joan ginenean, nire merkatuek pila gustaten jat, zean ikusten da ze jendiak ze jaten dauen benetan eta ze erosten dauen, eta badauz postu batzuk merkatukuak espezializauta patatatan. Eta orduan daukie patata mota pila bat. Igual, pila bat, igual daukie 10 patata desberdin. Zu ontxe zeiz merkatura, zu Durangoko merkatura, edo ni Getxoko merkatura, da... Irulau asko jota. Asko jota, iru nik ezagutzot egostekoa, hori Mona Lisa, desberdinak ez? Egostekoa frigitxuta jatekoa, eta egoten diolan batzuk txiki-txikitsuak. Ez dakit nola dakien izena, baina... Guarnizio modukoa, ez da, patata guarnizio. Bueno, lehenko astean Tenerifeta zaun ginen hitz egiten. Han, merkatuan, joan ginen Tenerife hirian, han Merkado Afrika deitzen zen, ez, Alberto? Han,
bertako papa arrugada iteko bakarrik. Patata ximurtu horreik. Bai, baina 6-8 varietate ezberdin patatanak ikusi genuen. Hortako bakarri. Eta gero ja zeukaten, hemengo patata hundiak, monalisak eta ezberdinak. Baina ja papak iteko 6-8. Eta honena, la papa negra, deitzen dena, beltza, kiloa 6 euro, 6 euro. Olakoak. Bai. Eta mantekila, egusi eta ero, ahoan sartu eta gurina zen. Orduan, estatu mailan bizi dien Kanaria Irlatako biztanliek botako daue faltan, ez? Hainbeste varietate igual. Ze badakizu ezin dozula handik ona ekarri. Hori kuarentena bat pasatu behar dute, zu patata nahi baduzu Kanaria Ruartetatik peninsulara pasa, kuarentena bat pasatu behar du, horrek dauzkate patatak hortako bereziak, zehan daukate xomorro bat bakarrik handa hoena. Eta ez edatzeko, ez? Eta ez zabaltzeko. Orduan zuk ezin dozu hartu erosian merkatuan da, jenteak egiten du, baina ezin dala egin hori, ze gero hartu, ekartzen dozu, zure baratzean, ero zure hortuan, landatzen dozu hori, eta arriskua dago, beste barazki danok zabaltzeko. Banak isen behitu. Nik noixen behin ikusi dut, igual Ego Ameriketara eta bidaiatzen, asko esaten dago, ezin diela manguak handik atera da, arrazoi berdinagatik nik uste dudala. Parasituen gatik eta horako gauza teknikuen gatik nik esakit. Ze honak hango manguak, Honak. Eta hango patatak, bai, Eta hango fruta da. Bueno, hango dana. Hemen bezin gara kejau, baina... Bertakoan, gure zagarra moduan, ero gure dudarea bezala. Bai. Askotan guk esaten dugu, ez, joan, fruta exotiko pile bat dauz, baina zagar motak bakarrik bat. Da hona soiez, da dauku zagarra, hori dauku garratza, dauku goxua, berdia, gorrixa, eta bueno, aurkitzu zeike ez, 5-6 zagar mota, fruterixa baten, fruterita normal baten, beraz, bueno, hori suertia da bai. Bakoitza beria. Bakoitza beria, hori da. Eta orduan, patatan inguruen, bada hau jostailu bat, ez dakit ezagutzen zenuen, edo ez dakit zure seme-alabek ezagutzen. Oparitu izan dut seme-alabek, bai, oparitu izan dut. Zue txikixa die, baina Mr. Potato, hau, ez dakit zue patata antzerako bat, sana. Dekoaz txikixak eta misa. Sudurrak, begixak, zu jartzatzen zuzan piezak, ez? Azkenean, zeu montatzen zen duen, nahi zen duen mundua. Toy Historiko tipikoa, Toy Historikoko tipikoa. Toy Story ez dakizuro zer dira, marrazki bizidun batzu dira, agertzen diren jostailu bizidunak, eta horra agertzen bat, Mr. Potato, gaina beti txoke izaten zuen, da arpegi guztia, deskolokatu alde guztietatik egan ateatzen zen. Hoitu bera. Bai. Bueno, tipuleta txiki moztu, eta ez diot koipe hortan bertan, ez diot gehituko, ez da kenduko ere. Azkenean, bueno... Zara, aukiko dau, irugiar saporia, tipula honek. Tipula gongo da, zoragarri. Eta ero, bueno, piper berdea, ni piper mina botako izkiot. Piper minak gaur egon hauek ez dira minak. Pikatu ez dute pikatzen, orduan... Bueno, igual bateon bat. Hauek esperut, ez egia da, aurten ez ditu lan bat harrapatu lan pikantiak. Ez, baina beste urte baten gertatu zen sartu genituela pikantiak, eta bak izu, gero aldamenekoak dana pikatzen duela. Eta alezen nahi zidan sartu hor, gure baratzean badauzkagu, uda hasieran sartutako olako habanero batzuk, baina bertatik pasatzen zen bakoitzean begiratu iten dizute, habanero horiek arpegira begiratzen dizute, eta esaten zuen, txikito, hemen bitako bat ez da bizirik atera. Zu pikantea gustatzen zaizuzela esaten zu, baina holako bat animatuko zinen jaten? Bueno, igual direktoko gauzak diela eta probaukot telebistarako eta txorienerako. Holan, konpromesua hartukot. Baina gustuagatik ez. Pikantea gustatzen jat? Neurrixan. Bai, neurrixan. Dana moruan. Orduan, lehen gabizen Mr. Potato buruz berbaitzen zein zan zure txikitako lan jostailu edo jolas, gogokuena. Gogoratzen zara? Ez, gogoratzen nazenana zein enuen izan eta desiatzen nuen amorrazio. Zein? Eskalestrika. Eskalestrika, bai? Eskalestrika orduan hasi zen lehenak, eta, karo, nik uste dut nahiko bip azala eskalestrika eta guk, eskatu olentzero hori urtero eskatzen nion, ikatzik ezian ekartzen, baina eskalestrerik ez da. Ordoia gorrotu hartu zotzasun. Ez, hoi nire semiak eskalestrika dauka. Bai. Eta zein jolasten dau? Zuk. Dano. Da orduan zeratxik eskatzen gustatzen. Ez, gustatu. Gustau bai, baina... Ekarri ez zian ekartzen, nik hori da, amor platoniko izango zen modu, jostailuetan nik eskalestrika izan zen, da, erosi dut oin heldua izan nahi zen.
Ondo. Zein Nik mendako? badaukat bat gorroto itxen dauena. Bai, zein. Ze niri gustataten panpinak. Bai. Panpinak eta, ez dakit, olan konstruzio jokuak, olan gazteluak itxeko da. Nik Lego teknikekoan nintzen, jaur motorrakin eta hidraulikoak eta hori esien oso teknikoak. Hori profesionala ematen da, Horrek asko gustatzen zitzaizkidan. Jo, niri olako jostaibe da gustetan jaten. Baina nire gurasuak bidaltzen zuztien xakia ikastera, jedresa ikastera, ikastola hostian. Eta niri hori pentsatzen jaten gauzarik aspergarrixenetarikoa. Osa, eskaten gustaten bapes, eta nire gurasuak urtero. Xake extraeskolarretara, bai. Eta gero, atarazanean hori serixia ez dakit ikusi duzun Gambito de Dama. Ez dut ikusi, baina badakit eta ikusteko beti. Bai, eta da xakian inguruan da. Eta orduan asko erromantizatzen da mundu hori, eta hori ikusi nagoen ja, helduan nintzela, ze joan zen urtean estrenatu zen, eta esan nagoen, igual errekuperauko, eta afizio hau ez dakize, baina gero esan nagoen, nik gorroto nagoen. Eta askotan telebistan romantizatzen da asko, ez dakizu. Baina, bueno, eta hoin helduan azela, gehiago guztatagat mai jokuak. Nik xakian afizioa izan nuen sasoi baten asko jokatzen duela. Mai jokuak, egizan nuen autokaranakin, horrekin, bai, umiekin nahi eta nahi ez, eguraldi txarraiten badau, handaukeko partxixa, antzarrana, monopolixa ez dugu, horian txikisa diez honek. Partxixa, gero deko, pila bat gaur egun jokuak olan txikiak eta umiekin da jolasteko oso ondo denak. Eta, azkenien, ia batzutan gurasoak entreten nitu umea baino, gut herrikortzen diegu beraiek. Estrategia hona da, bai. Bai. Eta enaiz izan nino kartazalea, kartetan ez dut pazientzirik izan. Ez? Ez dakit musian jolasten, ez dakit hori esan aldan, baina ez dakit. Nire amaman aurrian berez ez. Berak esaten dago beti, erentziarik onena, musian erakusten ikastia. Bai, Bai, hori utziko eskurla. Nire kuadriakoak, hainbat aldi, nire kuadriakoa niko... Musalia idea. Musalia, kartak, pokerratak, kartak jokoak eta uste. Nik ez dut izan inoiz pazientzirik, ustot 10 minutu ongo nitzela bere egin desan, gutiak. Agur. Agur, ni banoa, aspertu iten ez, eta Gabonetan bai gure etxian lehen, briskara eroste izan, holako batera jolasten zen, baina txintxoira eta txintxoia bada. Bai, txintxoia badaue, bai. Baina bestela ez tokan nik afiziori. Nei gehiago gustatzen jat, mai joko klasikoak edo estrategianak, bakizuen Risk, Katan eta olakoak pila gustatzen jat. Gainera superkompetitiba, eta, atalatzen jatolan agresibidadea, ez jolastu nirekin inoiz. Gure etxian partxixian galtzen dugunean. Partxixian be? Azarretu itxezari? Azarratu ez. Disimulatzen du, baina, gustora eskara geratzen jaten zaituen. Egia esan, hor hartu eta jatu zailo da, aitatxo jandozu. Akatuko eta buena nua. Baina, zu legala zara edo umiei uste dutza sola irabazten? Ez, nik ez dut zitzen irabazten. Ez? Irabazin behar duztien, niri, danien. Benetan? Baina hori da, xabatik ez. Ez dakit txikitxetatik, igual noixian behin irabazten utzi. Ez. Ez? Ez. Irabaziko, hostia, lasai. Baduki, denbora irabazteko aitai. Baina ez hortan, ez korrik aiten, ez bizikletan, ero ze gaina oso, niri edia, katuan umie, katakumie. Bai. Eta beti bizikletan, aita karrera. Venga, eman. Ez. Inoiz utziko nien, baina... Bai. Ez, espada ez. Ez da txarto hitzen dira. Bai, ez da. Ez dakit txarto edo hori azkenean eskuntzan doia, ez? Eta, eskuntzan parte da. Ikesin bida galtzen, Patrik, garrantzitsu da ikastia galtzen. Bai. Bai, ze beti irazten bada gero, galtzaile txarrak sortzen egiten dira. Ni eske oso galtzaile txarranaz. Benetan, galtzaile irabazle gure barazkiak erregosten doaz. Honek, ja jodigu. Bai. Gaina, bitu, denporetan da ondo goaz, Bate amaitu eta beti haukego lan egiteko. Oin ingo dudana da, pizkat ostu ingo dut, urak enduko diot, eta zuritu ingo du. Eta hau laukitxo eta moztuko du. Eta gero, piperrak eta nik hau moztutzen dudanerako, piperrak eta ja egongo dira dagoeneko bibunduta, eta botako ditu eta hauek laukitan. Ondo. Hor egiteko. Eta irugiarra, piperrautza... Zadana gainetik. Bai. Berakatza berez errezetan ez zegoen, baina ni ikusten duzu hor berakaz jarri duela, Patrik. Gehitxu duzula. Berakaz gabe ez dakiko zinatzen. Ez. Berakaz salia zara. Zure etxean ze osagai da ezin dana falta inoiz? Nerian nik uste dut porrua.
Nik uste da, igual hortuan daukagulako, edo danetarako erabiltzen dutelako. Azkenean, jende askok tipulara joten dago ez, tipulakin itxen dago hori hasierako sofritua, nire etxean porrua izan da beti denik. Orduan, oso porrusalea gara. Eta hori, zalantzarik baldin badauko zue holan errestaren baten, eta igual alferra emoten dotzue e-mail bat idaztia, Instagramen bebai gauz, da abildua, txoriene, eta han egongo gare ez, jartzen dozko lan argazkixak, plateren argazkixak, eta errezetaren baten, errezeta batekin, konkretuki, izaten badozu zalantzarik, hor komentarixotan be, aldozu idatzi, da hor egongo gare igual. Reelak ingo ditugu? Reelsak egingo ditugu, igual, ez dakit. Holan, modernizatzen gabizen ez da? Bueno, zenbat ikasi behar dudan, ikastu dut. Reelak zer dira, saldu beharko dira. Zer, egia da, gu hemen itzaiten ari gara naturaltasun guztiakin Instagram eta jende askok igual, ez du izango olakorik, eta ez du jakingo zer diren Reelak. Zer dira Reelak? Reelsak dira bidixo motzak, ontxe minutu batekuak, lehen 30 segundukuak ziren, ontxe minutu batekuak, eta ontxe uste dut dabizela luzatzen 3 minutura bai. Baina, kontzeptua da bidixo motzak, interneten da oso askar kontsumitzen dienak. Nok aguantatzen dau 3 minutu gaur egun bideo bat ikusten? Depende nola editauta dauen, eta oso batzuk interesgarriak die. Horren ingunen, suposte, ikerketa bat ero badagoela, eta zure sare sozialetan jartzen dituzun bideo gehienak, zenbat irauten dute, asko jota. Nereak minutu bat. 40 segundo, 30 segundo, nik motzak itxe itxu. Baina horri biltzen da, normalen jendeak niko hauza motzak egiten ditu. Da, holakoa jarriko itxugo txorienen, baduku ja pare bat igota, ez da? Eta hor arituko gara. Txorien eta Euskal Telebista hemen eguneratuak. Sasoian sasoikua, eta gu behar... Da, batzen gaituzten emozioak, ez? Aurtengo... Bai, guri kosinatzeak emozionatzen gaituenez, espero zuek ere emozionatzea guri kosinatzen ikusten. Eta zuzelan moldatzen zara Instagramekin? Nik uste nuen ondo, baina gero nire alaba beti bronka botatzen dit. Eta hori ez da jartzen. Hori ez da hori iskutatin behar da. Hori ez da gizer. Estetikoa izan bidadana, ez? Azkenean, ez da zure fuertea. Lana da. Azkenean lana da. Bai, lana da. Lana da. Eta horre egon garzara, eta, bueno, zu badakizu. Zuri, normalen bideoak zintzilikatzen dituzunean, jendeak idatziten dizu. Komeni da denei erantzutea. Eta hori lana da. Azkenean, sare sozialak ez, askotan komunidade gauza die. Da, itxura, die bidixuak, die argazkixak, baina nik uste dut horren atzetik be, garrantzitsuena, telebista moruan da ez, txorieneko komunitatea, elkarrekin kontaktuan mantentzea. Eta sare sozialetan bebai hori da gure ideia. Gero batzutan desbirtuatzen da, baina ideia eta helburu printzipala hori da. Orduan, igual aurtengo erronka da zigor influencer bihurtzea edo? Aurtengo erronka ez da, gaurkoa da zigorrek eskuak ez erretzea. Eta bai, hor bestaldean zauten erretzen ari naiz, hau oso beroa dago, hala ere, hemen garrantzitsu edra eta influencer izateko irriparre batekin. Smile. Bai, gure Susandarixak ez da moruan, smile. Smile, beti smile. Ai, ama, bueno, batzuk galdetuko duzu, zeratik ez egin patatak zuritu, laukitxotan moztu eta gero egozi. Bai, eta zeba. Pure patata egiteko garaian batzuk ere askarrago egiten da holan. Bai. Kraskatu egiten baduzu. Nik entxaladarako, bai, askotan erabiltzeko. Sustantzi piloa galtzen duelako, ura txupatzen duela pila bat, patata horrek ura surgatzen du pila bat, eta nik hori ez dut nahi. Orduan, honena beti pure bat egiteko garaian, ero ensaladillarako, ero honena asalda guzti egostea, ordu erdi, ero suabe, hor ez du galtzen ezer, eta gero ja zuritu eta moztu behar duzuen erako. Guk aurre induguna. Oin ingo duena da, laukitxotan mozten jongo naiz hemen, eta hau, erditik, nik zuek ez duzuen nabarituko, baina nik mozten ja nabaritzen du pixkat gogorra dagoela. Kruntxo dagoela. Bai, nik entzuten dut hemen. Bai, hemen bukatuko zaigu kosinatzea orain barezki hauekin. Orduan hori irugiarran zapore hartuko digu, kipulakin gozatuko zaigu, piperran bizitasun puntu hori hartuko digu. Eta lehen esan duzun moruan jarri laike patata bakarrik, batata, bixak batera, eta hau beste tuberkulu bat, nik ez dut inoiz kosinatu. Kolombian ikasi nauen postre bat horrekin, beraz, ekarriko txorienera
bueno, aste honetan, eta da, hau, yuka. Yukakin baita. Yuka eta yukakin bebai, horrako gauzaren bat leik ez da. Bai, eta yuka gaur egun ere normalian aurkitzen da. Bai, nik leku danatan aurkitzen dut. Dendetan da. Bai. Bai. Yuka asko erabiltzen dute Afrikan, pila bat erabiltzen bai. dute. Asko. Bitu. Eta horiekin, irinak beha egiten dituzte, eta danetik. Bueno, pixkanaka itxura hartzen hau, eta errezeta hau da, merkia. Oso merkia. Bai, ez azkenean arrautzak, patatak, tipula, piper berdia, irugiarra igual, apurtxo bat garestixagoa, baina ez asko, besta? Beraz? Padre, nitxo horien hasi nintzenean errezetak zintzilikatzen genituen, eta aina hor jarri bar genituen lehen, zenbat kaloria, gutxi gora bera, eta presioa ere, bai, zenbat ateratzen zen. Eta batzuk jendeak gustatzen zaio olako gauzak begiratzea. Eta hau, benetan merkea aterako zara. Nik ez da razioa zenbat aterako. Euro batera ez da iritsiko, honen razioa. Baina zu jatetxetan eta ibilizaren ez da katerin enpresatan eta holan, hori da bebai asko izaten da kontuan ez da? Bai, hori izaten da, eta beste gauza pila bat. Jenteak ero behai, konparaketa hori iten du, ikusten du osagaiak, eta hau bakarri da, eta 8 euro kobratu diate hau. Ja, baina zaude jaten, mantela, telaskoa, serbiletak, telaskoak, aire egokitua, ez dakit. Zerbitzua da. Zerbitzua, dena da, ez da bakarrik. Ezberdina da hori, paperezko mantela dokan eta paperezko serbiletakin jatea, eta ez dakit. Ez da bakarrik produktu. Eta azkenean da lana baloratzea beba, ez da? Zer, lan asko dago horren atzetik. Hori da. Bai, garrantzitsua da. Ontxe, lehen gabizen berbaitzen, hori sare sozialen inguruan, da mobilan inguruan, eta ontxe, geroz eta gehiago eskatzen da ez, mobilak bebai erabiltza ditugu, baskarixa eskatzeko. Honek badauz aplikazioak, take away, beste inglesko... Handixo bai, Olivia. Beste inglesko beste hitz bat, take away. Azkenean, etxera ere emateko janari hori, askok eta askok eskatzen dugu mobilan bidez. Ez dakizu salia zaren hau eskatzen edo ez, baina geroz eta gehiago jendiak hori itxen dau da hori igual kosinatu ez etxian, baina alfer dauenean eskatu. Zenbat aldiz izaten du, gaur egungo Euskal Herriko arakinak, ia sukaldari gehiago diela arakina baina. Bai. Da ona dau. Jendia egia da, bizitza soziala eta gustatzen zego, kalean ibiltzea, lagunekin egotea, lana baita askotan ordutegiagatik, eta olako batzuk, noizean behin ibiltzean ni ondo ibiltzen zait. Bai. Ja, egunerokotasunean beti hori izatea, ez. Baina, normaltzat hartu behar dugun zerbait, duela urte batzuk iparraldera joaten ginenean eta ikusten genituenean hango den daue janari prestatuena esaten genuen, honek ez du fi, honek ez du funtzionatuko. Eta Frantzian ibiltzen ginenean, esan da, hau, nok, eta gaur egun olakoak gero eta gehiago herri guztietan, eta arakin gehienak gaur egun behira zenbat. Zure erreixan detxo, dauleko bat oso ondo itzen dagoena. Zein? Hainoa itzen da... Saltzan? Saltzan, bai. Iñaki Uribe, artista. Hor oso ondo kosinatzen daue, etxera eruteko janarixa, baina nik nabil, askok eta askok eskatzen daue, adibidez, nik eman biltzatzuk esan dozu, Iñakiri botatzotzazula holan agur bat, nek nire kuadriako beinatei botatzotzat holan agur bat, ze hastian 4 aldiz eskatzen dau, telefono solako aplikazioetara, eta janari askarra, eta tabernetako bokadioak, hamburguesak eta holako gauzak. Ez dauka sukalderi beinatek etxean? Badauka, baina badakizu, beti dauka garbi-garbi. Segatxik izango da, ez da berabiltzen inoiz. Orduan, hori be, neurrixan, lehen esan dugu moruan, irugiarrana, ez? Neurri honian, ona da, eta neurri txarrian be bai, eraman leike. Azkenean, gure ohitura osasuntxuak galtzera, ez? Azkenean, ze ona dan, kosinatzea da ona zure poltsikorako. Kosinatzea da ona zure osasunondako. Eta be bai, lehen esan dugu moduan denbora elkarbanatzeko, ez? Sukadian zazen bitartian, ez dakit, badau zure seme alabak, badau zure bikotia, badau zure amama, eta da, azkenean, famili une horrek. Sukaldia zan jentia batzeko tokia. Bai, hori espiritua behintzat. Eta batera jandeno, mesedez. Nik hor kuadrian asko ikusten du, lehenengo umei ematen dietena jaten, eta ero gurasoe baskaltzen dutela, ero afaltzen dutela, eta gu gure etxian behintzat, lan kontuatik eta batzutan egunean zer igual eskagango, baina jateko garaietan da, beti dano batera. Hor hitz egiten da gure etxian, azkenean etxea zatozenean, batzuk dutxara, bestiak afaria egiten, bestia ez da egizar, beti dauzeo zer, baina jateko garaian, zer moduz junda eguna, eta hor ja, hori da, mai inguruan. Baskaltzeko bai,
baina gero gabetan, adibidez, nire nebak eta nik afaltzen gauen beti batera, eta gero nire guraso gu hogera joaten ginenean, geratzen zen zita moruan, azkenean helduen gauzak, gauzei buruz berbaitzen eta Guk hori helduen euren gauzak momentu txue. sofan iken dauz. Jaumiak goera jundienean eta telebista usten digutenean pixkat. Zer helduen gauzak, hau horario infantila da, Zigor, beste zabizen esaten. Gero zure seme alabek ikusten dabe, hau, Gure kontuak. Baina gure seme alabak oso helduak dira. Oso ondo. Oso helduak. Oso ondo. Bueno, lagunok. Hau martxan doia. Martxan doia. Oin, honi, utzi behar diogo pixkat hemen. Ez daukate zer gehiago egiteko. Bakarrik gero, patata egin daukagunean, 3 giharra, piperrautza bertara botatzea. Persia ere pixka botako dut. Uz dezagun 5 minutu zau hemen gozatzen pixkat, eta ero zeituan gatoz, gehitzera falta diren osagaiak, eta arrautzak plantzan egitera. Eta jatera. Eta 5 minuturen ondoren, hemen gaude berriro ere bueltan. Patata, ja, hemen erregozi zaigo. Probatu dugu, eta pipermin bat erobi. Potente dabiz. Potente dabiz. 3 giharra bertara. Bai. Piperrautza, koiaraka txiki bat. Gozoa dau, Gozoa, ez mina. Ez da mina, ja, nahiko min badauka honek. Eta perresila beldur barik. Bai. Hartu eta perresila. Perresila gehiago erabili behar dugu, hemen. Gutxi, ia da. Bueno, badago itxuri Euskal Herrixan, ez? Baina kantidade gutxi botatzen dugu. Hemendik kanpo jendiak askoz gehiago pila botatzen dugu. Eta ensalada, perresila ensalada. Jando zuinoz? Bai, eta bulia. Probado dut. Bitu, eguneroko zuen ensalada o letxuga ensaladai bota perresi osto batzuk. Kusiko zuen, ze bisita zuen ematen, ahoa sartzen dozunen, derrepentian, perresila. Ni entxaladako ez dakik guztetan gaten. Baina plater beruentzako bai. Puntazoa. Eta oin, hori inda dagoenez, bai? Sartai hau plantxan egiteko bero-bero daukaia. Eta arrautzak ingo itxu, ez da? Bai, ingo dana da lehengo. Hauek, oinarrian jarri, hau listo dau. Bai? Hau inalduzue, nahi duzen moduan, guk esan dakoa. Egun hauetan, telebistan gaude, eta telebistan itxuroso agertu behar daudanak. Oinarri bat jarriko duela? Begixetatik behataratzen da, ez da? Nahi eta nahi ez. Bai, sartzen da guratu esan. Hori da. Jarriko duelan, bat, hau, itzalduko du ja. Eta hori esposu eukitzen be bai, igual edalontzi baten jarri zeike, da gero edalontzi xai buelta emun, eta olako gauza, ez? Ze igual jendiak ez dauko etxien olako aruak. Moldia, mosteko eta be bai, edo zer, hor imaginazioa. Bai. Eta bestela, jarri holanda esan, hau da, estilo Ibizenko. Hori da, segatxik estilo Ibizenko. Ibizenko ez da holan... Nik, ez dut ezauketan. Nire erakutzi zidaten, egiten dozunean zerbait holan pareta bat gaizki raseatuta ero, hau estilo Ibizenko. Ibizako gure lagunek, ospe igual. Bueno, ni... Artisaua. Ibiza bello, gomendagarria. Ez, jendea juten dan toki horiek ez, baina badaudean guon ginen iparraldean inorrez zegoen tokietan, eta motor batek alokatu gendun, eta horrekin kala guztietara eta juten ginen, eta fenomeno pasa gendun. Zuk esaten dozu, hau, ibizar estilua ez? Nire etxian esaten da artisaua edo igertzen da etxian indozula. Da hori izaten dut nira maiz, esaten dut zatarra dala. Esaten dut, bueno, etxian indakua. Etxian indakua, hori nola da, made sound da inglesez? Homemade. Homemade, hori. Bueno, piper beltza pixkat hemen, piper beltza pixkat hemen. Zema bulta? Erdi. Erdi xakin eikua. Eta, beti plantzan egiten dugunean zerbait, normalen frigitu eta egiten dugunean pixka fuerte behar dugu, hemen kontutan izan, ez digula olio berori botatzen gainetik. Ostrukan egiteko frigituta, egiten dena da, sartai handi bat, eta ero olio beroa bota behar diozu gainetik, izango zen olio erre bat gainekua egiteko, bestela gainekua ezaio egiten. Eta nik noiz bat etxian plantxan itxen dutenean arrautzak, itxeitxut tapa batekin. Horan lurrunakin behitzen die, baina askotan gorringua... Egozi modu egiten da, ez? Hemen... Orduan zure trukua... Poliko, suabe hau, jarri temperatura eta listo. Eta beraie, bezez, zu kanpora jutean basa Inglaterran eta estatuatuetan da, buelta ematen diote. Bai. Eskatzu gustatzen, eskatzu konbentzituten. Ez tozte ginei konbentzituten. Bueno, bizar deskapatri, eta maira, ikusi zue, errezeta, merkia, gozoa, eta urrengo ingo duguna ere, titao, ez da, Patri?
guztitau. Ez dugu asko tardako gainera. Hola, berrek esetak ondo dauz, nahi hemen. Landua bai, baina beste atzutan erresak egitea behar ondo dutena. Ba... Hola? Bat. Erdia ikusteko. Ba, bai, afaltzeko, afaltzeko politxa da. Honek, arrautzak, nola esan dozu ziela patata Mazkenian izena? izango zen, arrautzak plantxan, hash, patatekin eta batatekin. Bitu zelako dotore. Hau nitzeko. Eta niretzako. Hau apurtin behar dengo, ez patrio? Ni patatekin hasinaz da, gero patatekin apurtu bina horren arrautzan gorringua. Oitxura hori daukat, etxean beba itxeko, patata frigituekin, batzuk ogixakin, nik patatakin egiten dut. Nik dauzkal lagunak egiten dutena gorringua beti bukaerako, eta gero hartu eta hoan da nola. Bum! Ez da utxarto, besta. Bertu. Lagunok, astea horrela astea, benetan. Oso ona da. Eta baina, batataren gozo puntua eta, Baina mina dau, nik uste toko jatela hori gindila hori. Ontxe hau, laguntzeko edo, eingo beste platertxo bat, ontxe gatoz. Arrautzak laguntzeko ekarri dugu, entxalada bat edo, izan da nire udako deskubrimentua. Deitzen da kuiatxo karpatxoa. Nire lagun batek bakus zer esango lizuke, ez? Karpatxoa ez dala aragixana. Aragiena deskubritzen duzunean, basa flipa. Zure lagun ez da Alex deituko, kasualitatez. Nik izenik ezin dut esan. Ja, lehengunean gastatu nituen denak izenak esateko. Ezagutzen dut bai. Orduan, kuiatxo karpatxo hau, ingo dugu lehengo kuiatxoa mandolina batekin xafla finetan moztu. Bai. Gero plater baten jarri, eta gero goitik jarriko ditugu errukula, deshidratatutako tomatia, pistatxo batzuk, eta idiazabal gazta birrindua. Berez, plater oso erraxa eta goxua. Hori da garrantzitsuena. Oso simplia itxeko, donorek enleike, eta hori, basiko gara. Bai. Eta karpatxoa egia esan, jendea Patrik, danak erlazionatzen da jatetxe eleganteekin, eta karpatxo bat etxean egitea oso erraza da. Ezagunena noski beti dira, aragia, eta arraiakin, gambakin egiten da, onjuekin egin izan dugu txorienen, eta kontua da, eraman behar duena, erabiltzen den osagaia gordinik doala. Bai egiten dana da, egiten danien aragiana eta, lehengo eta behin izoztu egiten da, ez? Ontzen ero jartzen da, marinatzen, normalean, inaldugu orkatzan solomo bat, azpizuna nahi duzuena, ondu, espeziakin belarrekin eta, gero ondo bildu eta izozgailuan sartu. Horrekin, lortzen dagoena, izozgailuan sartzean behar, izoztzak azkenin kozinatu pixkat egiten dago, eta gero errestu egiten dugu, mosteko garaian, errexagoa da, ez? Eta da, orduan, gero jartzea hor, hain fin mosten dugune zeituan desizoztu egiten da, eta ero, zerbitzatu, Patrik esan dugu, gainean zerbait botata, ospin olio batekin ondu aldugu, limoi pixka bat, belarrak, nahi dugunakin. Bai, azkenean, jende askok ez dakibe, kuiatxua gordin jan leikela. Zer, ez da kozinatu bihar, ala janez, egozitxa edo krema baten, edo plantxan, baina gordinik be jan leike. Baina hortukoa da ona izaten bada, hobeto. Hor gero juten bagara patatara, lehen erabile duen patata bai komeni da beti kozinatzea. Patata gordinek ezin da jan. Badaude gauzatzuk, egozita gordinek jan alditu gona, baina beste atzuk ez. Dudan behitu, Juan Sanaztian, nibilintzen zure tomate entxalada holan poli-poli jartzen, plater baten, ontxe zuri tokatzen jatzu, nire kuiatxuaz. Bai, nagusi. Beraz? Dena betokotzuk? Dena bete, bai. Holan, lora bat izango basan moruen. Profesional zara da, jakingo zuen olain. Da, ni bitartian joango naz, hone tomatetxuak mosten. Hone tomate txerrixak die, eta etortzen die kontxerban olibuan, espezia desberdinekin, oreganua, albaka eta abar. Eta errezeta hau, bestela gero igual bronkia bota bizta, nire lagun itziarrena da. Beraz, eskerrik asko itziar, zure omenez errezeta hau. Aurtengo lehort, bai, bota, jarri jo. Bai, ez, ze tomate honek erabiltzeko beste erabilera bat, eta bai hortuan, udan, hain arrakastatxu dien kuiatxuekin, azkenian 1000 errezeta dauzkagu udan, ez? Ze azkenian nola egin da beti, plantxan edo tortilla baten. Da orduan, hasi ginen kuadrien elkar banatzen, errezeta holan desberdinak, kuiatxuekin,
joan zen hasian edo oindala ja pare bat egun inginun kuiatxo rabioliek be, eta karpatxoenetan be oso goxo geratzen die. Egia da, gaina kuiatxoak zer dauka da tomatea bezala, ez? Bapatea, ez daukazu tomaterik, eta ero azten da ematen, eta bapatean kuiatxo besterik ez daukazu, eta orduan, hor hasi bazara, hori, kuiatxo purea, pistoa, kuiatxoa arrautzestatuta, kuiatxoa... Bueno, egunero 1000 eratara prestatzen, ze bestela janitzen zaitu kuiatxoak, ez? Hori da. Orduan, ointxe zatitxu ditugu tomatiak, eta hasiko gara, gazta birrintzen. Hemen, aukera, bueno, ez da, aurtengo lehortearekin lortuko ateako dian onjoa, baina onjoak ataratzen direnean, errezeta onjoekin ero gordinak fin moztuta, oso goxua eratzen da, eta bestela txampiñoiekin ere inalduzu, oso goxua eratzen da, fin moztu, txampiñoiak, eta ero, hori berdina, tomateakin inalduzu, gaztarekin, holako ospinolio harin batekin, eta zorarri, eta beste modu bat jateko, eta zaporea parazkian hemen hartzen da. Inungo, espadu, kozinatzen da zer? Ez tozu esebe gixau bihar. Orduan, esan dutzuet, erresa, zai goxua? Zahan duzu? Kuiatxua. Kuiatxua. Agar gustatzen gatzun geixau, holan, gordinik, ondo inbar duzu. Ero, honekin gaietik. Orduan jarriko, tomatetxua, hau, entxala bat balitz moduan, bueno, entxala bat da, azkenian, ez? Orduan, tomatia, jarriko zau gainetik, eta ointxe politxa ingo, ze hau, nik Instagramerako indauen. Ez dakit itziarrek, nire kuadrieko itziarrek nola jarriko dauen bere txian. Ne lagun itziarrek, ez da nire kuadriekoa. Bakizu oso kuadria itxiak daukagula Euskal Herrian, ez da nire kuadriekoa, baina nire laguna da. Orduan, nire lagun itziarrek ez dakit nola jartzen dauen bere txian, baina nik Instagramerako olako politx jartzen dut. Orduan, eta ero bikotian dago, izango zandan holan bulto batein, eta bai, nazi, eta ale, artizu. Orduan, hau jarriko zau pistatxoren batzuk edo beste frutulor batzuk, anakardo batzuk, edo albendol batzuk. Oso ondo. Nahi dozuna. Gero, rukula. Hola, nerdixan. Errukula bako zegin tandako zua bai, pizza da. Bai, baina zutik kanpo. Gero, ja. Hori da, behin labatik atarata. Atara, rukula pixka bota, oliba olioa gainetik, eta ematen dio puntu bat olan pikante hori daukana ero bizia da, pila gustatzen. Bakit pekatua dela esatia, baina, honek, igual pizza ezin dozunean jan, edo dietan sabizenian, edo zehose harina gurosunean, honek pizza saporia, dauko gazta, dauko tomatia, dauko espeziak. Bueno. Lehengunean, erabili genuen sasi, bueno, izan genuen hau, gure sasi zereala, harto beltza, bueno, gaur sasi pizza bat ingo dugu, eta hemen, bi sasi zukaldarik. Rampanto jua. Eta ze ondo etortzen dian lantzia meinolako, zak? Bai. Eta goxua, bada aurrera beti. Orduan, ontsia bukatzeko, olioa. Eta gero hor, ze belarra daukazu hor? Ontxe botako zau, oreganoa. Oreganoa hartu duzu, aukeratu duzu. Bai. Oreganoa, baina jarri zeike bai, albaka freskoa izatekotan, freskoa, eta bestela lehorra, ez? Holan, jarriko zau apuro gainetik. Begitatik bintzat onartu beharra dago, hau sartzen dala. Politxa da, ez da? Oso politxa. Holan, gatza. Eta, bueno, hau badago, oin tendentzia nola da, dana gordine jateko. Rau, osan dori, krau, osan da. Rau. R-A-V bikoitza. Rau. Zuk ezagutze duzua bezala disa Rau Alejandro? Ez, bueno, berdin da. Bada bezlari eso son bat. Eso sona, seguro. Hombre, izen horrekin... Bueno, eta hau da kuiatxo karpatxoa. Kuiatxo karpatxoa, zatitu dugu kuiatxoa holan gordinik, tomatia, gaztaia, rukula, da zebe geixau. Oin, hau, bebain zeike, espasagan inabatzen holan kuiatxoa gordinik jaten, bebai plantxatik pasauleke, eta apainketa berdinakin, eta listo. Eta ez bajatze gustatzen bebai, berengenia edo ze geixau jarrileke. Eta Patri, eta kuiatxoa, mesedez, ez zuritu. Ez. Ja batzutan jende, irula baldiz galdeta, kuiatxoa nazala jan iten da. Ona bada, gainera garbitzu leke. Eta garbitu imar da, ondo garbitu, eta ez dau inungo arazori.
gu hemen geratzen gara, ez da, platera Bai, pinganiletik patri dastatzen. esaten didate, bai, agurtzeko saioa. Denboraz moz gabizela, berez gu geratuko gara probatzen igual Instagramen bidixo bat igoko dugu, eta bestela, pixar gauz. Seguru baietz, agizue. Arratzalde hona pasa. Eta musu bat. Agur.